Bai, frogatzen. Mesedes mundu guztiak eman arreta pixka bat peluka erraldoia daukon pertsonari. Kepalgo me vestido. Igoko naiz orain ona, eman zeikete txalo, si eso. Ezin dut. Ezin nazigo. No, ezin dozu. Kaixo. Zer moduz. Entzuten da ondo, hor fondotik, industria hola, Sin más. Bueno, azteko, zebero. Jantzi hau, a ber, zer moduz. Mila esker etortzeagatik, gaur, mesedez doiaz mundu osua eseria errelekuan, amaitu dia zila guztiak. Etorri zarete jende mordo bat, benetan, mila esker notatzen da sarrera dela doainik. Baina, bueno, txoin, oain. Gaur izango dugu Arrasateko LGBTIQ+ kolektiboaren diagnosia eta elkintza planaren aurkezpena. Vale? Si eso, ez da dozute gura, pues ez egin txalo. Igual berdin jatzua, igual etorri zarete bakarrik aire akondizionauan bila. Pues ez dao. Orduan LGBTI+ kolektiboaren diagnosia gauza iniziatiba oso polit bat da, lehengo aldiz ospatuko dena aurten, ez dakit zetan egon garen oinarte, baino helburu bezala dauka generalean kolektiboko pertsonen bizitza, bizimodua hobetzea, ez bakarrik orain, baizik eta etorkizunean guztion artean herri bizigarriago eta politago bat sortzea pertsonentzat. Ez bakarrik kolektiboko pertsonentzat generalian. Azpimarratu behar da esfortzu kolektiboen garrantzia. Ni gaur hemen egotea esfortzu kolektibo bat izan da, daramadan arropatik gauza bat ere ez da nirea. Gona hau utzi dit lagun batek, da 3 taila txikiegia, ikusten da hemen zuloa, dago imperdible batekin hartuta, korsea utzi dit lagun batek, da 5 taila handiegia, hori bai ikusten dela. Eta oso kurioso da, porque lagun berdinak utzi dit. Orduan, sin más, zabaltzen dozute Sheinen kontu bat, os volvéis locas. Baina, bueno, gero bebai ez nituen zapatarik negoen komunikazioa arduradunarekin kamerinoan gauzak bilatzen eta esan dit, kaixo, adibina, irakurri dezu gidoia, esan diot, ez. Eta egonaz bilatzen eta konturatu ez ditzu dela zapatarik, eta esan diot, Xabi, ezin dizut lortu, zapatak ez ditut ekarri, aztu egit zaizkit. Eta esan dit, bueno, bilatu nahizke batzuk, eta esan diot, non aurkituko dituzu 43. tailako takoidun zapata batzuk? Eta esan dit, nire etxian ditxo. Zer esan nahi diguzu, Xabe? Zer egiten dezu gauetan, inork ez zaituenean ikusten? Igual, urrengo urteko gala aurkeztu zeik ez zeuk. En fin, esfortzu kolektiboaren balioa azpimarratu ondoren, eskatu behar dut txalo serie bat. Oraindik ez, baino esaten dudanean gauzak. Gaur, gurekin ditugu LGBT kolektiboaren parte diren hainbat pertsona. Eskerrik asko. LGBT kolektiboaren diren parte hainbat pertsona. Eskatuko nuke eskuak altxatzea, baino notatzen daia por la pinta. Orduan ez zio faltaik. Gero bebai ditugu eragile bezala etorri diren hainbat pertsona, eta bebai Arrasateko hainbat herritar txalo bera bat zuentzat. Eskerrik asko benetan guztioi etortzeagatik, zuen konfraternizazioagatik kolektibokoei, eta baita heterosexualei ere, que alguno habrá, estadistikagaitik. Niri ondo iruditzen jat, nik errespetatzea dana, nik baditxut lagun heterosexualak, ondo iruditzen jat, tienen sus cosas, baina mientras lo hagan en su casa, me parece genial. Orduan, diagnosia aurkeztuko da. Zer moduz, penkauko dugu, edo ez, ikustea dago. Eta, behin hau guztia enfokatu ostean, pues nada, esatea, ni ona ekarri nautetela, humore pixka bat emateko egoerai, porque oso gai serio bada, eta bestela, pues acabamos todas un poco aburridas. Ez da zuten notau, generalian kolektiboko jendia badala divertigarriagoa, bagarela divertigarriagoa. Igual ez danak, baina bataz beste, no? Zuk ikusten bozu talde bat hitz egiten terraza baten, gehien hitz egiten dauena, normalian, eta altuen hitz egiten dauena,
da bezaldeko marikitia, bai. Porque beti dauko guztio zer kontatzeko eta gauzaren bat. Eta hau bai uste dut dela diskriminazioaren emaitz bat, osea, hau ez da guztiz polita, uste dut badela esfortzu bat sobrekonpentsatzearren, ze beti aseguratu behar gara gure konpainia dela oso gustagarria eta divertigarria, porque bestela diskriminatzen gaituzte. Orduan, hau pixka bat iluna da, baina aipatu nahi nuen, bakarrik jakitearren normaren kaiola oso opresiboa dela. Eta batzutan urten zaitezke normaren kaiolatik izaten pixka bat mono de feria, hau da zuen lehenengo froga, nire bizimodu ederra, atera dut aurrera mono de feria pixka bat izaten, baina bainaiko genuke lortu etorkizun bat non hau guztiz hautagarria den. Eta zu izan zeike alzaren divertigarriena edo alzaren antipatikena eta oraindik ere izan eskubidea duintasunarekin bizitzeko norma barnetik edo normatik at. Orduan gure aspergarriak eta normatibak eta erosoak izateko eskubidearen alde ere gaurko eventua. Hendikan ez, porque orain dilazio gehiagorik gabe aurkeztuko dut gure lehenengo ponentea. Mesedez eman txalo bero bat, aber esaten dudan ondo, Arrasateko feminismo eta LGBTIQ+ zinegotziari, Eba Buit! Agur! Arratsaldeon, eskerrik asko Divina Komedia aurkezpenagatik eta eskerrik asko ere ekitaldi honetara gerturatu zareten herritar guztioi. Ez naiz asko luzatuko gaur protagonistak zuek zarete, baina Arrasateko udalaren ordezkari bezala aitortu nahi dut gure udaletxea instituzio gehienak bezala zor historiko bat duela LGTBIQ+ herritarrekin. Horregatik gaur alkatea etortzekoa zen, baina ezin izan da etorri. Urte askotan, kolektibo honen errealitateak isilduak izan dira, bazterrean utzita eta batzuetan ere ukatuak. Horregatik, diagnostiko hau ez da paperean gelituko den txosten bat. Bere oinarrian bizipenak, zauriak eta indarrak daudelako. Eta horregatik, bere balioa ez da edukian bakarrik neurtzen, egindako bidean ere. Esan dudan bezala, ez naiz asko luzatuko, baina nire hitzartzea baliatu nahi dut parte hartu duten herritar eta kolektiboei eskerrak emateko. Eilera, Morbo, mugimendu feminista eta herriko aktivistei. Prozesu hau kolektiboa izan da eta kolektiboari esker egin dugu aurrera. Arrasateko udalak zor historiko bat du LGTBIQ+ herritarrekin. Urte luzez, herritar hauen errealitatea lurrazpian egon da isilik, inork entzun gabe, baina gaur hasi bat landatu dugu. Memoriaz, aitortzaz eta konpromisoz elikatutako landare kolektiboa. Baina hasia landatu aurretik, eilerako dinamizatzaileak lurra prestatu dute, entzuten, zaintzen eta espazio seguruak eraikiz. Eta kolektiboek eta aktivistek euren ahotzez, esperientziaz eta indar kolektiboarekin hasi hori ureztatu dute. Gaur bide baten hasiera da, hasi hau ez da lurrean galduko, sustraiak botako ditu, guztion artean etorkizun aske bat eraikiz. Mila esker. Nire ustez diagnostiko honek asko aberastu leike euskalgintzaren lana be. Azkeneko urtetan aniztasunari erreparatu dotzau gutxi asko, hasi gara aniztasunaren aldez berdinei erreparatzen eta gure lanien bet txertatzen, baina gisa da LGTBI+, edo sexu disidentziaren arlua nahiko lantzeke daukula. Adibidez, euskalgintzak asko jokatzen dago estadistikekin, eta adibidez hor binarismoa erabat barneatute dago. Morborrentzako gaurko eguna mugarri garrantzitsua da. Uste dugulako Arrasateko LGTBIQ+ komunitateak nolabait beharrezkoa dauela herri hau aztertu eta gure herrikidei herri hau nolakoa den erakustea. Uste dugu hau ez dela hemen amaitzen den emaitza bat, baizik eta hemen hasten den ibilbide badala elkarrekin idatzi aldugun memoria bat, bai gure iraganaren memoria, eta baita etorkizunari begira eraldatu nahi dugun Arrasateren etorkizunerako memoria. Arrasateko liburutegiak diskriminaziorik gabeko espazioak izatea gureko gauke.
errespetuzko tratua eta arreta eta begirunea bermatzen duen tokiak izatea gureko hauke. Gure lantaldea gainera oso sensibilizatuta dago eta prestakuntza espezifikoa jaso dugu irakurleei eta herritarrei arreta eta tratu hau bermatzeko orduan. Horregatik uste dut plan honek eta hemendik aterako dien ondorio hau ere oso baliogarriak diela bai zerbitzu publikoen garapenerako eta baita gure herrirako ere. Kolektibo feministak bai ikusi dauela garrantzitsua dela gaixa lantzia herrixat, eta orduan uste du aurrera pausu politi izan leikela, eta benetako egoera aztertu eta indarra jarteko egoerari bueltia mutiko, baliabidea jarri eta benetako lan hain egoerari irtenbidea emuteko arintzeko, Diagnostiko honek herrira begira ekarri aldauela bide berri bat, holako GR estiloko bat, bai sigla eta kolore desberdinekin. Kolektibora begira, esango nagoen emuten duzkula leku bat, apurtxo bat lasaitxua bibiltzeko, ero ikusteko, herri mailan dauzela kolektiboko personita pila bat eta elkarren artean partekatzeko gune bat. Nik uste dut diagnostiko honek emungo zala Arrasateko herritarrei behintzat euren artean elkarrizketa bat edukitzea kolektibokoak ez izan arren. Guk berdintxasun saietik urtiak daroiegu erreparatzen LGTBIQ+ kolektiboko errealidadiai. Baina, pentsetan duguna da, egin dugun diagnostiko eta ekintza plan honek ahalbideretzen dauela, zelabaitxeko salto kualitatibo bat emuteko aukeria eskaintzen dauela. Eta gustauko litzaiguke bestiak beste, kolektibo honek ikusgarritxasunean irabaztia, beraien kidian alduntzian irabaztia, saretzian irabaztia, gustauko litzaiguke bai kolektibo honek pairatzen dauen indarkerisa jabetzia, eta horrei erantzuteko dinamikak sortzia. Politika feministak garatziaz gain, sexu eta genero disidentzia eta diversidadia kontemplauko dauen plan bat sortzera goia zela. Txatxilipurdi proiektu honetan edo diagnostiko honetan parte hartzia oso garrantzitsua izen da. Apur bat hezkuntza ez formalien edo ezitzaileak bai umie eta nerabiekin egoten dienien, eurak erabiltzen dauen esku hartze eta baliabidea konpartiruteko, eta aldi berian beste batzuk jasotzeko eta danon artean ikasteko. Eta aparte uste dugu, diagnostiko honek edo proiektu honek ekarriko dagoela arrasateri, guztiondako arrasate bat eraikitzia edo sortzia edo entzetez, hori zetia amets bat edo hori zetia helburu. Horrek ez dago esan nahi, bide hori izango danik, arbia, erresa eta guzti hori. Baina atzera beste belaunaldi batzu nik uste dut ingotzena ireki bide bat, ahalik eta sastraka gutxeukin eta ahalik eta oztopo gutxeukin. Eta zentzu hortan gonbidatzen dugu kolektibo osua eta baita herritar eta herri hontako eragile guztiak elkarrekin arrasate biziagarriago bat egiteko lan honetara batzera. Eta, hastia da, eta, guk bentsate gustora parte hartu dugu egitasmo honetan, eta espero dugu, zandakua, gure lan aberaztia, eta oroa herrixa ikarpen aberatzekia. Eta, horrek emuten dauen indar eta energiakin, herrixa eraldatzeko bidean jartia gureko gaunke. Horregatik, ekarpenak egiteko prest daude, eta aurrerago emango dien urratsetan laguntzeko ere, gu beti prest. Ikusi dugu bidixuen jente desente agertu zariela, kolektiboko kideak eta kolektibokoak ez diren kideak. Eta, diagnostiko prozesu honetan zenbat norbanako eta eragileek parte hartu daue? Beitu, udaletik, zehazki emakume txokotik diagnostikoa martxan jarri gauenean, gauen alako zerrenda bat,
parte hartzaile posibliekin. Eta gisa esan, zerrenda luze samarrak urten hauen. Pentsetan dugu jente askok daukola zer esan da, ez da, kontu honen bueltan. Eta, datu bat botatzen aldera, uste dut, 80-tik gora izen diela, zuzenean parte hartu dauienak, batetik kolektiboko kidiak izan die, 14 zehazki, 14 norbanako meritisa jaso die, horretaz gain, herriko hainbat eragilek be parte hartu daue formatu desberdinetan, lansaio eta elkarrizketetan, eta guztira 11 eragileen gana iritsi garen, arlo desberdinetarikoak. Mugimendu sozialetik hasi, elkarte egintzatik jarraitzu, hezkuntza, kirola, kultura, eta, zehatz hau esateko, iritsi gara ikutzera, Arizmendik Astola, Arrasateko Herri Eskola, Txatxilipurdi, kooperatibak, Mondragon Unibertsitatea, AED-ak, Ekin Emakumeak, Perlata Musikataldia, Maritxu Komisioa, hainbat eta hainbat. Tartian, udal gobernuakin belan saio bat inzan, eta udaleko saietako buruekin bebai. Eta, zelan ez, morborrekin bebai. Morgor izan da zela baitxe prozesu honetan protagonismo nabarmenena hartu dauen eragilea. Bai, bere egunean morborretik bai ikusi gauen udalak LGTBI politikak martxan jartzeko beharra, eta proposamen sorta bat landu zen, eta udala iluzatu jakon, ez da? Pozgarrixea da udalak honei heldu izena, eta diagnostikoa martxan jarri izena. Hau bai izango dalako, abia puntu bat, hemendik aurrera datorrena bidea emuteko. Eta, bide honetan be, gukin ditugu talde bezala lansaioak eierakin, da, oso aberazgarrixa izan da guretzako be, zabalduko duzkulako be ikuspegi berrixak, beste realide batzuk, beste hausnarketa batzuk saldu duzkulako, eta, gentian bizipenak jasotzean biharraz be hartu garelako, eta, honei bidea emundotza belako, ez da? Hori da, bai. Gu zela badau tendentzia bat, ez, datuetan, estadistiketan jartzekoa fokua, baina guko azu honetan aixau izen dugu metodologia kualitatibo hauetara erojo, ez? Zela baitxe, gure izen dugulako sakoneko informazio horretara iritsi, gure izen dugu parte hartzaileentzat garrantzitsuak ziren edo adierazgarriak ziren kontakizunak jasotia, eta hartara gehiago jo dugu metodologia kualitatiboetara. Eta pentsetan dugulako, zenbakixetatik eta estadistiketatik aratau, bizipenek, errelatuek eta narrazioak bide muten dauila jasoteko benetan, ez? Eta pentsetan dugu hori badala ezagutza. Hori da, bai, eta azkenien, bizipen honei daukeen garrantzia aitortzen dut zau, ez? Beti jartzen da fokua LGTBI politikak LGTBI pertsonendako diela, ez da? Esan biharra dau, politika honek martxan jartziak danon bizitzako betuko itxula. Beti zentratzen gara aniztasunien, eta egisa da aniztasuna realidade bat dala, ez da? Orduen igual, baitokatzen jaku pixkat, fokua normara zentratzia, eta ikustia norma horrek zertan eragiten dauen bizitzak erosuak izeteko, ez izeteko erosuak, bizigarrixak, edo, Eta, bide bat ezaporretxauko, eta ikusten gaitxu zuen hemen sofa baten jarritxa gauzela, eta, zentzu estetiko bat badauke, baina simbolo bat be bada. Iragarri zanien diagnostikoa martxan jarriko zala, sofa hau herriko plazara atara zan, eta gure izen duguna izen da, sofa erosotasunan simbolo bezala erabiltzia. Erosotasuna bi zentzutan. Zapalkuntza jasoten dugun pertsonon erosotasuna bilatu guran, eta baitxa norman kokatzen dien erosotasun hori zalantzan jartzeko, azkenean, danok badauko zerreina eta zer bergiratua, ez da? Horlaxe da, bai. Eta zuk esaten dozu nildo horretatik ez, zelabaitxe LGTBIQ plus politikak ez diela bakarrik kolektibo horreindako pertsonendako nik uste dut aipagarrixa dela, zelabaitxe zapaldua izendan kolektibo batek berez badauko zelabaitxeko gaitasuna, ez? Edo begirada afinatu bat, arauari, indarkeriari eta arau horrek dakarren zapalkuntzari erreparatzeko, ez? Eta zelabaitx begirada afinatu honek be balixo dau bestelako zapalkuntza eta botere harremanak identifikatzeko. Eta horrei aurren gotzan edozein neurri, bada jendartia onurarako, hartara erabat bat itxandot esaten dozundakin. Azkenean zelabaitx zapalkuntza guztionen errua edo susterra, bera da.
Ez, hartara pentsetan dut, elkarri eskutik emun da bidia itxiak zentzu gehiago daukola. Emakumeok ondo dakigun bezala, zelan interbenitzen edo operatzen dauen patriarkatuak gure bizitzetan eta nun koloketan gaitxuen eta privilegioak nun, LGTB kolektiboak be ondotxo dakitu ezer suposatzen dauen, ezta? Jendarte heteronormatibo baten bizitxia. Azkenean, armairu apurtziak edo korsea apurtziak onura dakarkigu danoi. Danok irabazten dugu askatasunean, ez? Labaitz bestian askatasunak gube askio bat garatzeko bide emuten dozku, ez? Hori da, bai, guztiz ados nago esan dakoakin, ez? Ezkenean gure zapalkuntzen jatorrixa berdina da, gizarte cis-heteropatriarkal baten gauz, eta horrek eragoten duzku, ezta? Eta guretako bada garrantzitsua eta erronka bezala ikusten dugu, mugimendu feministakin batera lanildo bateratuak ezartzea. Nik uste dute honek emango duzkula be, espazioak honetan lan itxeko. Hori da, bai. Ez da besta erabat, egisa ez gaur ez errazten danik, ez? Zelabaitxe guk oindala gutxi emakume txokuan 20. urte hurrena ospatu geuenian, erakusketa bat antolatu geuen hemen klaustura. Zelabaitx, emakume txokuak 20 urte horreitan landutakoa edo plazaratzeko bidia muten zauena. Eta hor zelabaitx jabetu ginen, LGTBI plus gaiak presentzia auki dauela modu batera edo beste modu batera gure plangintzetan, intensitate gehiagokin ero gutxi aukin. Baina bai pentsetan duguna da, oin heldu dela momentua, ez? LGTBIQ plusen bizitzak, beste begirada batetik, beste prisma batetik irakurtzeko, eta zelabaitz, beste korapilo batzutan begirada jarteko, ez? Igual behar badagoen arte, kolektibo horrek pairatzen zauen indarkeria indotzegu erreferentzia asko, eta pentsetan dugu igual badala, ez da, bizi baldintzetan eragiteko momentua. Eta esaten dugu momentua dela, seguk be, egungo gobernu taldetik mandatua jaso dugu, ez da, lanindo honi berariaz erantzuteko. Eta horren adierazle da gure batzordia, berdintasun batzorde izatetik, pasau da feminismoa eta LGTBI politikak izetera, ez? Eta ez gaunke gureko nomenklatura aldaketa utz baten geratzea kontu hau, ez da? Pentsetan dugu hori, ekiteko garaia dela eta eraldaketarako garaia dela, eta baldintzak ematen diela horretarako. Hori da, bai, eskertzekoa da, ez? Udaletik honei heldu izena, baina gisa dabe, badala udalan ardura mugimendu honen biharrai erantzuteko, eta herrixan badabitzela gauza gertatzen, eta herrixak behar dauen eta eskatzen dauen zerbait dela, orduen bada ardura bat bete beharrekoa, ez? Adibidez jarri gaike, beti oso heteroarauan barruan kokatu dan jai bat Maritxuka joi izen dela, eta badabitzela, ez? Hor arrakalatxuak sortzen, ez? Pixkat binarismoa apurtzen saiatzen, da herrixen badauela bihar hori eta heldu behar jakon zerbait dela. Bide batez hau be, aprobetxauko guela, mugimendu hori bildu eta aprobetxatzeko, ez da, erroi bidea emuteko. Hori da, bai, gu zelabaitz jarrera horrekin jardun dugu prozesu hau lantzen, ez? Pentsetan dugulako bulego batetik baino, eragilei irekitako lanketa eta espazioak eskaintzian dauela gakoa, ez? Eta guzti hau elkarri eraginean eta elkarri gurtzian. Eta, ni pentsetan dut modu horretara izan dela egozia zerabaitz prozesu hau, eta gaur hori aurkestera gatoz, ez? Hori da, bai. Emaitza. Eta, bisok barriketan gauz hemen, baina, hemen lanien ibili hierako kide dien Katxalin Miner eta Inigo Txazarreta, eta igual hobeto eurak kontatzia injako lana. Eta, torri da isela ba. Zurandako. Zopa zuen. Arratsalde bero on, oi hartzun handiko audioa da ere bai, kontziente geha, hasi saiatuko geha pixka bat, hilabete guzti hauetan jaso duguna oso modu laburrean zabaltzen, ze badaukazue gero esku horri bat, nahi duenak patxadaz irakurri alizateko, QR-txo batekin, orduan pixkat titularretara jotzen saiatuko gera, eta gero ja denok libre gure artean berriketan aritzera, honi buruz, espero dugu. Lehenik eta behin eskerrak ematen hasi behar dugu, eta ez da formalismo bat, egia da, azkeneko urteetan gu ere LGTBI diagnostikoak egiten gabiltzala, egia da azkeneko urteetan egindakoak herri txikiagoetan burutu ditugula, eta arrasatekoa bazan erronka bat, ez? Ez bakarrik handiagoa dalako, baizik eta herri bakoitzak bere nolakotasunak ditulako, eta guretzako oso importantea da, herri batera etortzen geranean,
ez etortzea aurrez diseinatutako ez aurreiritziekin, baina ez da metodologia batekin, ez? Argi daukagu jendea entzun nahi degula eta jendeakin berriketan egon nahi degula, baina aldi berean, adibidez Arrasateko kasuan, eragile asko edo militantzia eta borroka esparru asko ditun herri bat izan da, segituan konturatu ginela, LGTBI norbanako asko zeudela, baina herri eragile asko eta bazegoela tradizio hori, ez? Eta guretzako importantea zen, ja eragiten hastea diagnostikoa egiten ari gara momentutik. Alegia, jakitea, edozein arlotako eragile edo mugimendu sozial batek ere, baduela zer esan, baduela ardura eta badukala eraldatzeko gaitasuna. Orduan, nahi bali mazu, pixka bat azaldu dute gainera lehenagotik nola kokatzen dugun guk gure begirada ez doa bakarrik LGTBI pertsonen bizitzak hobetuko dituen politikak diseinatzera, hori noski, baizik eta pixka bat interpelazio puntu bat ere badu, eta bai ulertzen dugu herri bat beste modu batera begiratzeko aukera bat bezala eta beraz eraldatzeko bezala, ez? Orduan, eskerrak eman nahi ditute ezer aurretik gurekin bideo honetan egontzaten, hilabete guztiotan egontzaten guztiei, eskuzabaltasunagatik, baina baita ere hausnarketarako kapazitatea handia ikusi dugulako, eta guri ere berkokatzen lagundu diguzulako denbora guztian, esaten, bueno, zein da proposamena, ez? Aldez aurretik esango dut, nahi bale batzu pasa, baina, bueno, jaipatu diatuak gehiago, hurrengoa, hor. Esan, bide baten hasiera dela esaten dan hori, izaten da, egindako esaldi bat, baina kasu honetan oso egia da, ez? Ahots asko falta dira, oso kontziente bera, zona asko falta dira, auzo asko ditugu oraindik ezagutzeko edo hobeto ezagutzeko, eta gogoa daukagu gainea. Orduan, bai ikusi dugu halako marko bat edo jarri digula lanean jarraitzeko eta ez da esateko kontu bat bakarrik, ez? Bai, eskatuko ez dut orain berriz atzera joateko? Bai. Berriz atzera? Beste bat. Bale, atxaldeon oso kuriosoa da ikustea danak nola izaten abaniko more batekin gura aurrean, nola egiten desafion bat dirudiez, gure konzentrazio maila neurtzeko, bat batean, saiatuko naiz mantxoago hitz egiten sonoridade LGTBI fobikonen aurrean. Kokatzeko igual, markoa eta metodologia, justo aurretik kokatu dute beraiek, baina diagnostiko hau eta beste batzuk abiatzen ditugu, hasieran bai sartzen ginelako batez ere, fokoa LGTBIQ+ kolektiboan edo normanako horietan jartzen, eta ezinbestekoa da noski, hori dira subjektu eta bidelagun, baina ikusten genuen, pauso bat atzera eman behar genuela, eta identifikatu eta galdetu zergatik edo zein zen hau egitearen helburua. Askotan, aldarrikapena izaten delako aniztasuna, eta aniztasuna ondo dago, baina aniztasuna errealitate bada, errealitate material bada, hau aniztasuna da, hemengo danak gera anitzak bere hortan, orduan ezberdintasuna aldarrikapen bat da bere horretan, ez? Zalantza horrekin abiatu ginen, eta esan genuen, berez, fokoa ez da horren beste, beraien artean ezberdina den jendearen aldarrikapena edo herri bat, baizik eta ezberdina izatearen ondorioz jasatzen den indarkeria, ez? Hori zen egin nahi genuen beste errekorridoa, eta nork eragiten du indarkeria, arauak, normak, eta kasu honetan, herrian heteroaraua habitatzen duten subjektu guzti horiek. Orduan, paradigma aldaketa horrek, bai eman zigun begirada bat, LGTBIQ+ diagnostikoak planteatzerako orduan, ez bakarrik ikusteko eta ikertzeko eta jakiteko tantzuteko zeintzuk ziren LGTBIQ+ errealitateak, baizik eta lehenik eta behin begiratu izateko zein den herriaren idiosinkrasia. Arautik, herria besterik gabe, izan LGTBIQ+ ikuspegitik, izan beste ikuspegi batzuetatik. Nolakoak dira arrasatearrak, nolakoa da arrasate, ze nolakutasun ditu. Aprobetxatuko dia pasatzeko borrengo diapositibara, bale? Xabi. Bale. Orduan, planteamendua izan zen, gero agertzen da arrasateren argazki bat, erradiografia bat LGTBIQ+ ikuspegitik aztertzen duena eta beste ardatz batzuk agertzen direnak. Agertzen da ere bai, gero ikusiko dezuen bezala zeintzuk dira bestelako ardatz klabeago batzuk eta gero neurri proposamenak, baina lehenengo ezinbestekoa zen ikusializateko zeintzuk ziren bizigarritasun edo bizigarritasun ezaren baldintzatzaileak.
herrian. Eta horregatik lehenengo, Arrasateri begiratu behar genion, eta ulertu nolakoa den Arrasate. Eta titular bezala, eta ja, Kaitanizu azteko eta hau sakontzeko, lehenengo topatu genuen titularra, eta hortik hasi giren tiratzen, zela idiosinkrasia oso duala edo kontraesankor bat topatzen genuela. Alde batetik aldarrikatzen ziren gauza konkretu batzuk, spoiler txiki bat dagoena hor, gero, bigarren edo sakontasun gehiagorekin kontrakotasunean agertzen zirena. Eta hori idiosinkrasia duala moduan identifikatzen genuen, eta bai izan zen hasieran nolakotasun nahiko zentral bat irakurketan. Hor ikusten dituzue hitz solte batzuk, evidentemente gero txostenean garatuago daude eta fundamentatuago, ez da guri okurritu zaizkigunak. Guretzako erariketa interesantea da, deno ditugu aurreritziak, Euskal Herria txikia da, eta gutxi gora bera eduki dezakegu aurreritzi bat, eta Arrasatez ere, bagenitun, evidentemente, batzuk konfirmatu dira, eta beste batzukin sorpresa hartu dugu. Baina bai gustatzegu galdetzea, nola deskribatuko zenuketen, eta da ariketa bat jende guztiari gomendatzen dioguna, zuen herri propioa, inoiz egon ez da norbaiti, ez? Edo nola esplikatuko zenioke, ez? Eta hori da egiten genuen ariketa, ez? Zertarako, ulertzeko, nolako Arrasate, alako LGTBI bizitzak edukiko ditugula segurazki, edo bestelako. Edo zein zapalkutza ulertzeko, logika propio batean funtzionatuko dula. Badaudela beste arau batzuk, igual, markatuko dutenak edo aterki egingo diotenak, ez? Horan, hitze solte horietan, nortasuna, indarra, borrokalaria eta bar, da autopercepzioz, hau zuek esandako gauza dira, Osa, gero guri, kontu esket. Badago autopercepzio hori, ez? Politikoa izan dela, borrokalaria izan dela, badula baita ere solidarioa dan espiritu bat izango dugu, hori kooperatibarekin lotzen da askotan, kooperatibismoarekin, baina horri lotuta ere, unibertsitatea evidentemente presente dagoen logika da, baina horri lotuta ere ikuste genitun denbora guztian B aldeak edo azaltzen zirela, ez? Adibidez, zonifikazioa jartzen dut, hori guri kostatu zegoen ulertzea Arrasate, ze elkarrizketa edo saio gehienak erdikaldean ditugu, ez? Eta orduan, norbaitik galdetu ezkero, gero kontatuko, espazio publikoa nolakoa den Arrasaten, jendeak erdikaldean pentsatzen zuen. Baina gero galdetu ezkero, zuk kalean hori erabiltzen dezun, bapaten, igual, musakolako norbaitek beste erabilera badauka kalekoa, eta esaten du, ez, nik musan beste zerbait da. Baina nik esan dizuz espazio publikoa. Espazio publikoa, orduan ikusten genuen oso realidade ezberdina zeudela, ez? Eta horretik esaten dizut gogoa daukagula oraindik sakontzen jarraitzeko, ez? Eta gero beste gauza bat azaltzen zena da zuzentasunarena oso hitz desberdinekin. Korrektoa, da ez dakiz zer, baina onaino, holako eufemismo pila bat, ez? Kontrajarria zana, haustura, punka, borrokalaria eta bar horrekin, ez? Zara, hori dena gara, baina badakigu nola erakutsi. Eta hor arte. Eta, WhatsApp batzuk, mozkortzen zara, baina onarte. Egiten dezu, baina onarte. Hausten dugu, baina onarte. Ez hau azaltzen zen modu desberdinetan asko, ez? Eta oso interesantea zen, ze ikusiko dugu orain, LGTBI sartzen badegu, dala, bai, ondo, arazori gabe, marika naiz, baina onarte. Erakutsiko dut, baina onarte. Zuzentasuna eta hausturaren tensio hori, ez dana bakarrik Arrasateko kontua, baina funtzionatzen zula ulertzerako momentuan beste gauza batzuk, ez? Orduan, nahi duenak irakur dezala, baina guretzako oso interesantea, eta beti ariketa oso interesante bat da, norbera bere herria esplikatu behar izatea kanpokoa da norbaiti, ez? Gero gauza asko ikasi ditugu, Mondragoa, Arrasatarra, Mondra, lako diferentziazioak bai, oia anekdota bat. Hor, matiz txiki bat, igual ez duguna aipatu metodologian, izan denez metodologia kualitatibo bat, eta guk ez genitunez zehaztu behar analizi unitate oso ertsi batzuk, autoidentifikazioak txertatu ditugu zuek zuen burua autoidentifikatu dezuen modu berdina, bale? Horregatik momenturen baten erabiltzen badin badegu boiera, marika, trans edo homosexual, gay, lesbiana edo zein termino hori ez da guk akotatutako kategoria bat, baizik eta ikerketa kualitatiboak baimentzen zigun autoidentifikazioa. Beste papasa, irakurriko dituzu esanak horrezeatan. Bale, orduan, behin definituta zein den Arrasate zuen ustetan, orain da. Bale, eta orain begira ezagun, Arrasate hori LGTB ikuspegitik, ez? Eta hemen topatu ditugu, zentzua daukaten zea batzuk, ez? Baina, bai dago bizi eredu normatiboaren pixua handi bat, alegia,
kuadrilla, familia eta abar, ez dana berriz ere esklusibo arrasatekoa, esan nahi dut, uste dut LGTBI pertsonok oso ondo identifikatzen ditugun egiturak direla, baina hemen badute funtzionamentua eta gaina badituzte momentu klabe batzuk indartzen diranak, ez? Errituak izan daitezke, jaiak eta bar, ez? Onarpenarena eta hau lehen justo Dibinak aipatu du zerbait, LGTBI pertsonok oso ondo dakigu konpentsazio lana egiten. Hau da, ni boiera naiz, baina izango naiz oso ona honetan, beraz, kenduko dit pixka bat boiera izate hori. Saiatzeko gure identitate horiek bigarren maila batean galditzen, ez? Honek hemen funtzionatzen du herriko arauen baitan. Ez esango, baina, demagun, marika naiz, baina oso militantea naiz hemen. Eta honek ematen dit lekua, orduan, marikarena geratzen da bigarren konpentsazio lan handiak, ez? Ikusi ditugu hemen ere funtzionatzen dutela. Eta gero, ja, titular bat botako dut, ondorio nagusitako bat bezala, guk LGTBI diagnostikoak egite ditugunen ez goaz dramaren bila. Hau da, indarkeria izendatzen dugu eta baldin badago, baina gure bizitzak ez dira bakarrik indarkeria, ez? Orduan, bai aipatu behar dugun lehenengo gauza da, LGTBI pertsonek Arrasate herri bizigarri bezala izendatzen dutela lehenengo puntutik. Esan nahi, eta badago sexilioa, badago jendea mugitzen dena, igual aldikakoa, baina orokorrean herri bizigarri bezala izendatzen dute, ez? Baina, eta horren kontra, eta ez da kasualitatea, ziklo guztiko leloa ere ikusgarritasunari lotuta jutea, ikusgarritasun da erreferente falta handia nabaritu dugu, hain bizigarri izateko. Hau da, jende gazteak ere esaten du, ez duela euki, bai entzunda, eta oso kurioso da, gero azten balin bazera pixka bat zehatzen, azaltzen dira, ez? Baina, bai hor ikusi dugula ikusgarritasunean badagola zer landua. Eta gainera, justo honek egiten, kontraesanean sartzen zen, aurretik aipatu ditugun nolakotasun hoiekin, ez? Eta igual, gure aurrerako aurreko hipotesita premisa bat, bazelako. Arrasate horren punkia eta ikonikoa izan bada borroka eta sare sozialez online, sare sozialez berdinetan, segurazki, proportzionalki, ikusgarritasuna, bizibleak diren LGTBIQ+ pertsona, transmarigiboio mugimendua ere presentea izango da, porque punkak dira, ez da, horren bestez punkitasuna trasladatuko da, eramango da beste toki batzuetara, eta igual justo hieratik badaukagu beste rekorrido bat herri txikiagoetan batez ere, eta beste hipotesi bat bazen, herri handiagoa izanik biztanleari dagokionean, infrastrukturei dagokionean, garraioari dagokionean, erreferentzialtasunari dagokionean, egongo dira pertsona ikusgarri gehiago, eta desproportzionala izan da. Zegoen iruditegia, autopertzepzioa, eta biztanle mailarekiko dauden ikusgarritasun eta LGTBIQ+ mugimendua. Eta bazen hasierako hipotesi batetik ateratzen zen elementu bat. Eta ondorio nahiko orokor bat eta pixka pintzekin hartuta, baina bai ikuste genuen askok errepikatzen zutela pasar desapercibido kontzeptua, ez? Osea, ni ja atera naiz armarituta da, eta ja nahi dut bizitza normala egin, ez? Osea, hitz egin dezatela rato bat, baina ja segituen nahi dut egon horrez, eta horrek badauka edo, ez daukat arazorik nire bikotearekin juteko kaletik, baina ez dakit musu emango nioken ezakin nun. Olako gauzak, ez? Oso badago zuzentasun horri lotutako tensio bat. Bai, eta ja, justu azkenik izteko hau sexilioa aipatzen da, eta da lotura du aurretik bota dugun ikusgarritasun falta horrekin, ez? Existitu dela sexilio bat, sexilioa hitzak egiten du referentzia sexu disidente heteroarautik ateratzen den pertsona LGTBIQ+ izatearen arrazoi edo ondorioz, zure jaioterritik edo momentu hortan bizi zeran tokitik atera behar izatera, beharrezkotasunez atera behar izatera, bizitzeko. Basikamente, indarkeriarik ez jasatzeko, plazerrerako dena delakoa. Eta bai topatu dugu, eta beraz, hasierako hipotesiarekin berriz ere kontraesanean, proportzionalki jende asko jundela, eta oraindik ere juten dela. Ez da juten igual modu berdinean, eta hau igual sarrera bezala ondoren gorako, ez da juten igual berriz ere horren modu definitiboan, ez? Igual leheno pasa izan zen bezala, ere bai, baina bai igual aizialdi batzuk egiteko, arnasgune beste batzuk topatzeko, eta berriz ere kontraesanean zetorren, Arrasate militante, punki, referente, eta bizigarri horrekin igual, ez? Bale, pasa mesedez, ja benetan hortxe. Bale,
Orduan, orain ez gera sartuko analizatzen gero arloz arlo jungeralako eta saiatu gera pixka bat ikusten ze arlo desberdinetan gauza konkretuak dauden, baina lehenengoa bai da espazio publikoaren analisi bat, ja aurreratu dizuete pixka bat, zer negoziatzen den espazio publikoan, ez luzatuko gehiegi, baina espazio publikoari lotuta, espazio publikoan zer egiten dugu, normalean, ospatu, kultura partekatu, erabili, eta nola erabiltzen dugu. Eta hor, bai egin dugu, ditugu kasu analisi pare bat Maritxuko Ajoi pixka bat aurreratu da, zergaitik, bai guri kanpotik interesantea iruditzen egun, baina batez ere, elkarrizketa eta lansaio askotan azaldudan evento bat dalako. Batzutan traumatikoki bizitu izandakoa, pertsonaki netzako supergogorra zan egin beharra, ez bakarrik jantziengatik, baizik eta kuadrilla egin beharreko zegatik, baina baita ere aukera handiko espazio bat bezala. Aldatzen ari dena, askatasunerako edo transgresiorako aukerak ematen dituna, eta orduan, ikusiko duzu hor, badagoela guretzako kasu analisi interesante bat, berdina punkarekin, enez usatuko gehiegi, hemen dago gainera protagonistako batzuk, baina baita ere, haustea pixka bat mito bat transmisioan, kultura da transmititzen den zerbait. Nori transmititzen dio eta zein balioekin, Eta hor ikusten dugu, gorputz batzuk ez dutela akzeso berdina euki hain importantea edo identitarioa den gauza batean, herri baten, Gorputz batzuk borrokatu behar izan dutela askoz gehiago eta jarraitzen dutela borrokatzen herrian kultur pilare bat sortzen duen leku baterako, Horren, paradigmatikoa iruditzen egun beste gauza batzuk analizatzeko ere, Nork pasatzen dio nori, bai politikok izan daiteke, beste espazio batzuetan, eta nor gabiltza sartu nahian edo gure egin nahian, Eta kirolean, beti esaten dugu, kirolak behar duela diagnostiko propio bat, baina bai jaso nahi izan dugu gertatzen den gauza bat, eta dago autopertzepzio bat askotan klub eta kirol erabiltzaile heterosexualen partetik ez dagoela arazorik kirolean, ondo edo nork egin dezakela edo zer, eta gero realidadeak esaten du ez. Orduan, zertzela batzu ez gera gehiagi sartu, irekitzen ez. Bai, horregia justo kultura eta jaietan, bai dela zerbait topatzen ari gerana, topatugun arrasaten ere bai, eta da aurre ikuspen bat izan zitekela jaiek, izan daitezke jaiak zaitezke berriagoak, baina askotan tradizioarekin daude lotuta, eta izan ziteken aukera oso legitimo eta logiko bat, bertako LGTBIQ+ komunitateak ulertzea jaiak eta horrei lotutako tradizioak, modu aparteko bezala, distante bezala, edo parte hartu nahi ez diren espazio moduan, eta bai beste herri batzuetan, eta baitan arrasaten ere, bai ikusi dugu, LGTBIQ+ komunitateak badaukala ambizio bat jaien eta kulturaren parte izateko, eta ez bakarrik parte izateko, baizik eta horiek eraldatzeko ere, horiek transgreditzeko, baina izanik ere bertako sujetu protagonistetako bat, ez? Ez dago horrelako renegatze bat jaietatik, kulturatik eta tradiziotik, ez? Badago, aparteko gauzak egitearen ambizioa, nola ez, eta motivazioa, baina baita bertako jai, kulturak eta tradizio propio batzuk eraldatu parte izan eta transgreditzeko ere. Eta gero dago eskari konstante bat, LGTBI agenda edo kultur eskaintza propio bat izatearena, ez? Eta hori eskatzen da, gauza gehiago marko lukete arrasaten, hola naizun behar, Bilbora, o lo que fuera. Hori esatzen. Vale, ras. Vale, zortzia dira. Vale. Hezkuntzari dagokionez, hezkuntza mai eta hezkidetzaren beharra ezinbestekoa da, hor utziko dugu, beharrezkoa da, eta hemen ere bai, baina baina dugu aipamen berezi bat egin Txatxi Lipurdiri, izan ere izan dira guretzako klabe handiak eman dizkigutenak ulertzeko eta espazio seguruak nola sortu, nola praktikatu, ezitzaien importantzia azpimarratu eta praktikan jarri izan dutelako, eta guretzako izan dira oso eskuzabalak, bai gurekin, baina baita ere eman dizkigutelako klabe pila bat, esateko, hau hemen egingo balitz, eta hori ere jasotzen saiatu gara, ez? Ostra, Txatxi Lipurdik egiten duena, askotan modu voluntarioan, edo igual bereziki rekonozimendu berezirik gabe, aplikagarria da, praktika hon bat da, eraman daitekena beste leku batzutara, eta gaur nahi genuen bereziki azpimarratu. Hau esaten dut, baina baita esaten dut AED-ekin, esaten dut jakekin, esaten dut militantzia eta aktivismotik gertu dauden eragileek asko eman digutela. Ikusiko da, diagnostiko guztian zehar doala. Gero, igual, laugarren puntuan lanari dagokionean, eta bazen
ikertzeko, begiratzeko edo behintzat analisi unitate bat, Arrasate gurutzatzen duen kooperatibismoak edo, eza. Elkarrizketa batzuk egin ditugu bertako kide batzuekin, eta hemen gehiegi luzatu gabe, bai identifikatzen da beti lan arloa armairura itzultzeko espazio printzipal moduan. Gero aldi berean, galdetuko bageni edo, galdetuta inkluso enpresa lantoki hoiei, segurazki ez dago aktiboki LGTBIQ-fobiarik. De hecho, inkluso kirolean gertatzen den bezala egon daiteke onarpen eta hemen ezer ez pasatzearen aldarrikapen bat. Inkluso, baina bada LGTBIQ+ pertsonentzako berrarmairuratze konstante bat egunerokotasunean pasatzen dena. Hemen identifikatzen genuen beste gauza bat zen, igual lan esparruan ez LGTBIQ+ pertsonek, baizik eta gainontzekoek ez zutela identifikatzen igual honen beharra. Ez ukaziotik, baizik eta ja gauzak aske eta lortuak izanaren olako falazia batetik, ez? Eta hor, justo diagnostikoa abiatzen genuen beste nagusietako bat bazen askotan LGTBIQ+ pertsonok identifikatzen dugula norma eta arauan daudenak, baina askoz hobeto eta lan espazioa izan zen adierazgarria, ez? Hemen totalmente gutxi da askatasuna, baina hau inkluso ja ez lortu da, baina berrarmairuratze printzipala da kolektiboarentzat. Alegia, LGTBI pertsona guztiek uste erantzun dutenak edo elkarrizetak indizkiogunak, galdetu diogunean, zein leku espazio momentutan itzultzen zara armairura, lana uste denek esan dutela, bat edo biz da, lana eta familia izaten dira askotan. Leku horiek non ez geran gu, ez? Orduan, uste dugu, badala arloa lantzeko. Eta azken puntua, eta bitartean zertan ari gara, da rekonozimendu bat, bai morbor izan dalako bidelagun, bai emakumentxoko izan dalako bidelagun, eta mugimendu feminista, eta ez geralako utxetik hasten ari, eta nahi genuen bizibilitatea eman horri, eta bai ikusi baita ere aurrera begira, zein garrantzizkoa diran, zer referentziatasun duten LGTBI pertsona guztientzat, aipatzen zuten nola joko zenuke ataratzen denbora guztian hau, eta azkeneko itxiera bat bezala. Eta orain ja bai, benetan, eta ez gara sartuko bakarka egiten, ekintza plana aurrerago, iraietik aurrera landuko da, kolektiboki landuko da, ibilbide bat egingo da, eta gure berri izango dezute, baina bai daude horako izartxo batzu jarri nahi genitunak hemen, memoria jarraitu behar dugu jasotzen, guri oso motz geratu zaigu, badakigu historia asko daudela jasotzeko herri hontan, eta konturatu gina segituan merezizula aparteko lanketa bat. Auzoetara eta zonifikazio hori hautsi edo nahastu beharreko lanketa bat da, eta ikusten genuen eraman behar genula eta jun behar ginala eta ekarri behar genitula hautsak eta hor gertatu behar dela zerbait, orduan aurreratzen noa memoria hori segurazki mugitu egin beharko dela asko, eta horrek ekarriko duela baita ere kultur programazio propio baten bidez egin daitekela, hor nahasten ez, ikusten zea guztiak ez, eta gero hezkuntzan aipatu dugu ez, hezkidetza mailaren beharra, espazio propioak bitzekoa, eta bukatuko dut, izteko, elkarlanaren kultura daukan herri bat izanik, ikusita asoziatiboki badagola joera hori, guk oso argi daukagu egiten dan edo zer hortik jarraitu behar dula izaten ez eta LGTBI pertsonak protagonista izan. Beraz, ja hilda zaudeten ez, azkenekoa, segi dezagun lanean. Ui ataratzen gamendik ez? Bai, klaro. Nijoa barkatu. Kaixo. Bai, hemen eski aldatzen ninguen. Bueno, ze moduz kulturaten lipotimiaren ertzean onigo neike. En fin. Lasai, aguantau. Bakarrik 2 ordutxo gelditzen dira eta bukatuko dugu. No, broma da. Lehen da bizi, amaitzen ari garen einean, emango ditut eskerrak jende guztiai, eta zeuen lana da, audientzia bezala, txalo bero batekin, eskerra hau zurdaiatzea. Bandikan ez? Vamos a ir por partes. Lehen da bizi, eskerrik asko izan ditugun ponente guztiei, eskerrik asko gure zinegoziari eba buin, oain bai?
Eskerrik asko gure bigarren ponentei, eskerrik asko Ametxe Tarkaitz, beste bat. Eskerrik asko Initxe Sarrez eta Katxalin Miner. Eskerrik asko izan ditugun babesle ezberdin guztiei, eta gehien bat, eskerrik asko etortzeagatik neuri. Behin hau ezarrita, azkenengo aipamen bat, bale, gauza oso diskretu eta berezi bat egin nahi dudana. Badakit ez duela ematen, bale, baina ni joan nintzen unibertsitatera. Eta egin nuen itzulpen gintza. Orduan, mesedez, nahi dut txalo bero bat ematea pertsona zoragarri bati dagoela, denbora errealean guzti hau zuzenean itzultzen, eta inork ez du aipatuko. Oain zirikatu bihot pixka bat, hasi bienaz hitz egiten oso askar, eta ziten esternokleomastoideo. Eta gero, txalo bero bat, mesedez oian entzat! Oso zaila da, zuzeneko itzulpen gintza egitea, klaseetan esaten ziguten 3 edo 5 minutu ostian azten dela zure garuna derretitzen, hasi que imaginau gaixua. Asunto honetaz gain, eskerrik asko etortzeagatik zeuei, benetan, aquí no hay aplauso ya, porque bestela kantzauko zarete, baina eskerrik asko honetaz parte izateagatik, eta ikusita dagoen egoera, aipatu nahi nuen gauza txiki bat. Hasi naiz hasieran esaten dela oso gauza kantxatu bat normaren inguruan bizitzea, eta normatibitate honen itzalean bizitzea. Ze egon bizare beti komo sobrekompensatzen eta esaten, en plan, bizitzaren oztopo guztietaz gain, zuk dituzula beste gehiago saltatzeko, eta gainera con una sonrisa, ¿no? Porque gainera, ya os podéis casar. Pues que, guai. Orduan, hau oso zaila da, eta batzutan ematen dau benetan gehindiezina eta batzutan benetan ematen dau ez dagoela aukerarik guretzat, baina honekin bukatzea oso tristia izango zan. Orduan, aurkitu dudan motivazioaren bat, ze asko kostatzen zait motivazioa aurkitzea, da badagoela zerbait gure eskuetan egin dezakeguna. Egin dezakegu sarata. Orduan, eman didate bizikleta bat, eta bizikleta horretara lotu dugu zinta amerikanarekin bafle pare bat eta nire ordenagailua. Eta mesedez, nirekin bazatozte, egingo dugu pintxada txaranga zirzense ibiltari bat, gure herri zoragarriaren inguruan, konturatzeko jende guztiak sarata pilo bat egiten dugula. Bale, orduan, hau ez da broma, alzatu, bagoiaz eta etorri. La que no tenga osteoporosis, no tiene excusa de no venir. Guazen. Eskerrik asko, vamos, venga, guztiak. Atean. Benetan, bizikleta ikusi bizute por lo menos, Venga, guazeman.